sektore feminizatuetako langileok bizi dugun prekaritatea eta enplegu galera borrokatzeko dinamika abiatu dugu Labetik. Dinamika horren baitan Bilbo, Donostia, Iruña eta Gasteizen ekimen ezberdinak egin ditugu. Egunerokoa eten nahi izan dugu, gure lan baldintza prekarioen arduradun nagusiak seinalatu eta instituzio zein patronalei mezu argi bat helarazi. Ez dugula onartuko krisiaren aitzakipean gure lan baldintzak eta gure lanpostuak zanpatzea. Ez garela isilik geratuko, borrokan jarraituko dugula gure eskubideen alde. Premiazkoa da, emakumeek egiten ditugun lanak aitortu eta duintzea. Bizitzak sostengatzen dituguna gara. Oinarrizko lanak egiten ditugunak, Euskal Herria martxan jarraitza lideratzen dugunak. Eta alare, aitortu gabe jarraitzen dugu. Bada garaia, emakumeok egiten ditugun lanak aintzat hartu, duindu eta emakumeen enplegua babesteko politikak egitea. Funtsezkoak gara eta gure lan baldintzak duindu behar dira. Nazkatu gara gure aldarrikapenak inonez jasotzearekin. Nazkatu gara gure kaleratzeak inonez ateratzearekin. Antolatu eta borrokatzeko prest gaude. Hau hasi besterik ez da egin.